Daite tamak, baserrin bakarri beharretan. Bai. Bueno, haike geuken ordun sasoien, kabailu bat, hemen legitora errekadiztizan, tasizteik iban, honek kotxik urten orduko beren kabailuaz. Da, ardau eta errekaduk, inkluso botikak eta bizirinak martizenetan da barizekutan jutezan fijo. Da gero biherrezen ezkero, gehiatan bebai. Baina, hemen lehengoko txoferra be, karneta, neureitek atara ban hemen arrezen. Bai, da, ekarri egin nik eneban esatu, ekarri egin kotxie, sortzi lagun ibilteku Gernikera jutezan astelnetan, da bat txalape, bertan kabailune, kartezitun, hane ferizia itezan astelnetan, da bat, hola, ninok erosten baban, da bat txalape, eite ban, da bat asisten modu, da bat gero... Saldie gurdiaz? Bai, saldie erruberadun karruaz, erruberadun karruaz, saldie bate obibe onak eukitzezen junde karrupe bai, eta han eite ban transportia. Hemendik zagarra saltzen da jute zine, andrak eta Gernikera, lehen oinez da, igul nabarrezti bultan da jute ziren, baina gure haitek erute banai, kobrau ititzien, da hortik atate ban, pizkat bizi modue, erdize bazarretik, baina beste erdize atate ban transporti. Amabi zenala aurre atatzeko? Bai, horixe, bai.